Ostiral astronomiko honetan, beti bezala hasiko gea martxoaren efemerideak aipatzen. Ikusiko ditugu zeintzuk diren ikusgai ditugun konstelazioak, ilargiaren faseak eta planeten egoera. Hitz egingo dugu ere eklipsei buruz, ze martxoan zehar bi eklipse ditugu, eguzki eklipse bat eta ilargi eklipse bat, baina hemendikan ez dira ikusten. Dena den, azalduko dugu, zer gerta behar den eklipse bat ahal ikusteko. Horretaz gain, ekinozioi buruz hitz egingo dugu. Martxoaren 20an, udaberrian sartzen gea, udaberriko ekinozioa dakagu, orduan, azalduko dugu pixkat zer gertatzen den ekinozioetan eta zer markatzen digun urtaroen hasiera. Lehenengo aldiz uhin gravitazional bat detektatu da, orduan uhin hauei buruz hitz egingo dugu. Zer diren uhin gravitazionalak eta ze garrantzia dakaten. Einsteinek esan zuen gravitateak espazio denbora kurbatzen zula. Orduan orain detektatu diana izan dira bi zulo beltzak txokatu direnak haien artean. Orduan txoke horiengatik edo talka horiengatik mugimendu bat sortu da espazio denbora. Uhin bat sortu da. Orduan uhin hori da detektatu dana, uhin gravitazional bat. Uhin gravitazional hauei buruz sakonago hitz egingo dugu. Guzti hontaz jakin nahi baldin bazute, etor zaitezte, ostirale hontan, otsailak 26an, arratsaldeko 7:30, Aranzadiko egoitzara, Zorroagan. Espero zaituztegu.